behar dut eta. Mercedes, bazatoz? Bai. Guazen ba. Lady Di, izatoz gurekin. Zuri ere ondo etorriko zaizu diru pixka bat irabaztea. Bueno, Luna, zu ere bai, Guazen deno, kartalde osoa, Gauza bakarrak jatzen zain nire kolaxa bukatzeko. Roma jaunarekin txorta debitea! Eta nolatan jarri zizuten Lady Di izena? Zure amari printzesa asko gustatzen zitzaionola? Ez, mendekua izan zen. Nere aita ez zaiolako sekula fidela izan. Zure amak arrazoi du. Engainaturiko emakumen santu patroik balego, santu hori Lady Diana izango litzateke.